Lanabesen helburua da, Arabako alor sozioekonomikoan euskararen presentzia txertatzea eta handitzea. Izan ere, Araban gero eta enpresa gehiago ari da euskara euren egunerokoan barneratzen, eta beste asko, euskara sustatzeak eta erabiltzeak ekar ditzakeen onurez ari dira jabetzen. Arabako alor sozioekonomikoan zeresana duten enpresen eta entitateen sarea ehuntzen joan nahi dugu. Lehen pausu moduan, ekimenaren lehen topaketan, Arabako 30 enpresa bildu ginen esperientziak partekatzeko, eta jada, gero eta gehiago gara. Aurrera begira, honako asmoak ditu Lanabesek. Talde eragilea sendotzea, sentsibilizazioa eta komunikazioa lantzea, eta era guztietako entitateak eta profesionalak inplikatzea. Eta zuk, Lanabes komunitatean parte hartu nahi duzu?